lurpeko informazio zehatzena prozedura sismikoak ematen du. Metodo horren bidez, energia txikiko vibrazio iturri eraginkorrak direla medio, soinu uinak lurrazalean barrena igortzen dira, eta gero uin horiek arroketan errebotatu ondoren, gainazalerantz islatzen direnean, soinu uinak jasotzeko, erregistratzeko eta seinale elektriko bihurtzeko gainazaleko detektagailuak erabiltzen dira. Azkenean, seinale elektrikoek emandako datuak potentzia haundiko ordenagailuetara bideratzen dira, lurpeko egituren mapak egina ahal izateko. Prozedura sismikoa garestia denez, toki batek petrolioa izateko duen aukera zehazteko, ikerketa geologikoak egin eta argazkiak ateratzearekin batera beste metodo merkeago batzuk ere erabiltzen dira. Ikus ditzagun. Sentikortasun haundiko tresnen bidez, gravitazio indarra neurtzen da. Gravitate indarraren neurria eta norabidea, arroken dentsitatearen araberakoa baita. Lurraren eremu magnetikoaren aldaketen neurketan oinarritzen da prozedura magnetikoa. Arroka volkanikoetan adibidez, sedimentarioetan baino handiagoa izaten da. Korronte elektrikoari kontraiartzen zaion erresistentzia aldatu egiten da arroka mota batetik bestera, eta horren neurketa da metodo honen funtsa. Ikerketa horiek guztiek, lurrazalaren ezaugarrien arabera petrolioa aurkitzeko probabilitatea haundia edo txikia dela besterik ez dute adierazten. Adierazpen horren arabera, putzu bat edo batzuk zulatu behar dira, zulatutako arroken laginak analizatzeko. Hasieran zulaketa, puntzoi modura lan egiten zuen pieza astunaz egiten zen, eta zulagailua hobi presurizatura heltzen zenean, petrolio gordina kontroli gabe irtetzen zen kanpora. Gaur egun, biratze metodoa erabiltzen da. Zulagailua altzairuzko odiez osatutako ardatzari lotuta dago. Zulatzean, loia erabiltzen da barautza, oztu eta labainarazteko. Petrolioa badatorrela ikustean, zulaketa dorrea kendu egiten da. Petrolioa, kanpora, obiko presioak bultzatuta berez irtetzen denean, eskuratze primarioa dela esaten da. Horrela, hobian dagoen petrolio gordinaren euneko hogeita bost eskuratzen da batez beste. Denbora igaroa ala, presioa jaitsi egiten da eta obiko produkzioa ere bai. Produkzioa areagotu eta beste euneko amabost eskuratu nahi baldin bada, petroliari irteten lagundu egin behar eskuratze sekundarioa deitzen zaion fasean. Presioa mantendu eta petrolio gordina ateratzeko, hobiaren geologia zehatz aztertu ondoren, injekzio putzuak zulatu behar dira leku aproposetan ura edo gasa injektatzeko. Azkenik, eskuratutako produktua lurraren azalera atera ondoren, petrolioa gaza eta ura bereizi egin behar dira, eta petrolio gordina biltegiratu kontsumora zuzendu aurretik. Kontsumitzailea gehienetan produkzio puntuetatik urrun egoten baita. Hidrokarburoak banatzeko eta garraiatzeko funtsean bi metodo kombinatzen dira. Olio bideak eta itxasontzi bidezko garraioa. Petrolio gordina produkzio ere mutik banaketarako itxas terminalera olio bidezera maten da. Han, petrolio ontziak kargatzen dira eta itxasoz portuko terminalera nio eramaten. Azkenik, deskargatu eta olio bidez finde giraino da. Findegian, petrolio gordina prozesatu eta transformatu egiten da. Milaka kilometro luzeko olio bideak daude. Garraio ahalmenari begiratuz, tamaina askotako petrolio ontziak daude. Asi, hogeta amar mila tonatik, eta bosteun mila ton arainokoak. Dena dela, arrazoi ekonomikoak eta ekologikoak direla medio, gaur egun oikoenak da berrogeta mar mila tona ingurukoak izaten dira.